Gaurko saioarekin hasi behar dugula. Participantes, por favor, acercaros para... Gaurkoa laugarren saioa izango dugu. Buenos días y bienvenidas todos a la cuarta jornada de deporte rural en la Plaza de los Fueros. Gaurkoan, bi kirol mota ezberdin ikusiko ditugu martxan. Ingude altxatze txapelketak eta motozerra txapelketa. Gaurko plan hontan, lehenbizi, ordu erdiz, 30 minutuz, San Fermin motozerra txapelketaren 23. edizioko hiru parte hartzaileek irudi bana egin beharko dute, plaza erdian ikusten dituzuen enborretan. Ondotik, Nafarroako ingude altxatze txapelketan emakumezkoak ariko dire, gizonezkoak ondotik eta bukatzeko bertze ordu erdiz motozerra txapelketaren bigarren irudia. Para dar comienzo empezaremos con la 23ª edición del Campeonato de Talla con motosierra, 30 minutos para la primera figura. Luego empezaremos con el Campeonato de Levantamiento de Yunque, categoría femenina. Seguiremos con categoría... Eta motozerra txapelketako lanak epaitzeko Nila Moreno eskultorea eta Maria Emilia Moreno ebanista hariko dire Iruñako arte eskolatik etorria, txalo bat aientzako ere bai. Batekin jaso, Mikel Lasarte, Pello Cañamares eta Juan Asin. Ingude altxatze txapelketako lau emakumezkoak, Naroa Erbiti, Maika Aristegi, Isabel Vives eta Irune Biurrun. Gizonezkoen kasuan, bortz partaide, Josu Marturet, Alex Fernández, Ander Ross, Ángel Albarrán eta Josecho Urrutia. Eta motozerra txapelketako lanak epaitzeko Nila Moreno eskultorea eta Maria Emilia Moreno ebanista hariko dire Iruñako arte eskolatik etorria, txalo bat aientzako ere bai. Beraz, leian hasiko gara, bakoitza bere lekuetara, ingude altxatzekoak erretiatu momentuz. Erdian duzuen enborrean, Peraltako Juan Asin ibiliko da, 29 urteko kirolaria. Zuen eskuinetara izango duzue Mikel Lasarte, azpirozarra, 52 urteko azpirozarra. Eta zuen ezkerretara, 62 urteko arostegiarra, Pello Cañamares. Desde vuestra derecha, Daniel Azteco, motozerra Daniel Fres dituzte. Aritzeko, tamaño ezberdinetako motozerra. Beraz,
Azken 5 minutuak, últimos 5 minutos. Lanak bukatzen hariko dire, ya 2 minutos falta direlako. Tienen que ir terminando ya porque les quedan solo 2 minutos. Los últimos retoques. Denbora agortu dela diote epaileek, txalo bat. Hauek, bi irudi egin barko dituzte, bat. Urbanistak, beraien lanak baloratzeko. Siempre te quejas, siempre te ríes.
hainbat arlotan aritzen den kirolaria, herri kiroletako hainbat proba, hainbat modalitate probatu eta aritzen dena. 12 aldiz Nafarroako txapelduna da, Maika Aristegi, eta Euskal Herriko txapelduna ere 4 aldiz izandakoa da. Gaur egungo txapelduna, orain arteko lanetan, 2012tik, txapel guztiak berak eraman ditu, eta errekorra ere 2017an berak egin edo, 89 altxaldi. Maika Aristegi tiene el récord con 99 alzadas, al yunque de 9 kilos en minuto y medio. Minutu terdiz, 9 kiloko ingudearekin, hariko da Maika Aristegi. 90 centimetroko alturera, goiko golpea. Maika. Pues el ritmo bien, venga, sigue. Venga, ánimo batzuk, venga, txalo batzuk, Hortxe ba, minutu terdia osatu da. Eskantzatzeko tartea ere beharko du arnaz pizkat hartzeko ere bai. Eta ja epaileek zer dioten zenbat kontatu dituz. Laro altxaldi, 94 alzadas en minuto y medio, txalo bat merezi du. 2020 urteko leitzarra hariko da. Neurri hartu, 30 zentimetrotara. Maikaren 94 altxaldia gainditu beharko dituzte orain. Kostako zaie gainditzen. Ez da lan errexea. Gainera bero. Hortxe Naroa lanera hasi berria. Apa Naroa.
Publikoaren animo indarrak. Hortxe osatu ditu lanak, minutu berriz 9 kiloko ingudea. Dago beroagin, nahiko lan. 79 alzadas. Beraz, momentuz, gainditu beharreko zenbakia Maikak jarri du. Lan ederan aroa. 79, Naroa erbitik. Aurrengoa. Irune Bidurrun, Antxoa Indarra. Ingudarekin lanean hasteko prest. Irune Bidurrun, la deportista de Antxoain. Preparada para empezar con el yunque, mientras calzamos la estructura. De momento recordamos primer puesto para Maika Aristegui con 94 alzadas, 79 alzadas para Naroa Erbiti. Y turno para Irune Bidurrun. Neurria behar bezala hartu. Eta hortxe, lanean hasi berria Irune. Eutxi, eutxi. Apa, Irune, opa. Eman. Azkeneko Hoi segundoak. Restutu. Hortxe minutu berria osatuta, baita Irunek ere. Arnaz hartzea komeni. Dena den, Maikak 10 gehi oraindik. Eta horrengoa. Isabel Vives, Iruindarra. Ingude altxate txapelketa ondako laugarren partaide, laugarren eta azkeneko emakumezkoen kategorian.
Ikusiko dugu zenbat altxaldi egiten dituen iruindarrak. Hortxe ba, Isa ere hasi da. Isabel Vives, último participante del levantamiento de Yunque. Aupa, Isa, aupa. Denbora osatuta, lanak bukatuta, dan txukuna. Bi altxaldi, 82, alzadas, txalo bat, berezako txalo bat. Txanda da orain. Gizonezkoen kategorian, bost partaide ditugu. Lehenengoa, Angel Albarran, primer participante. Guadalajaratik etorria, Moerdano herritik. Kasu hontan, denbora berdina mantentzen da, minutu eta erdi zari beharko dute, baina 18 kiloko inguderekin. Mantenemos el tiempo, minuto y medio por cada participante, pero con un yunque de 18 kilos. El récord hasta ahora lo tiene Joaquín Ayoroa en el 2009 con 94 alzadas. Laurogeita hamalau altxaldi egin zituen Joaquín Ayoroak 2009an. Beraz, errekorra ganditu nahi duenak horixe du egin beharreko marka. El primero, Ángel Albarrán. Caliente al yunque. Ibaiaren oharrak aditu. Eta martxan da bere lehenengo minutu derdi hau, bere lanak osatzeko. Venga, Ángel. Venga, va, echi. Venga, esos ánimos, esos aplausos para Ángel, venga. Segundos salto da. Venga, va. 5 segundos. Venga. Hortxe va, minutu eta erdi.
Toca respirar. Albarrán, txalo bat, merezi du. Eta hurrengoa, Josu Marturet. Prest. Eta adi Josurekin 3 aldiz Nafarroako txapelduna izan delako 2020-ko 22 arte, hau da, gaur egungo txapelduna da. Eta 2021-ko Euskal Herriko txapelduna. Beraz, adi bere lanarekin. Campeón de Navarra desde el 2020 y campeón de Euskal Herria en el 2021. Segi, azkeneko 20 segunduak. Venga, 15 segundos. Tira. Ello. Venga, Josu. Va. Opa. Hortxe ba, bukatu ditugu Josu ere lanak eta adi epaileek zer kontatzen duten. Txaldi 85 alzadas, txalo bat Josu Marturet Antxoindarrari. Diez campeonatos de Navarra para Josecho. Oroitu, oraindik ere, Josu Martureten zimakia gehitu beharko dutela. 85 txaldi egin ditulako. Ja, zer dion Josetxok. Alex Fernández, iruindarra. Ja ba, zer lan egiten digun Alexek. Alex berotzen.
Epailen aginduen zain. Hortxe ba. Alex Elanian hasia. Ah, vale, segi. Venga, sigue. No bajes el ritmo, 30 segundos. Venga. Venga, Alex, segui. Segui. No bajes el ritmo. Venga, Alex, etxe, eman. Ánimo. Venga, un minuto. Tira de pierna, va. Mueve las piernas para arriba. 15 segundos, venga, va, Alex, va. Nos quedamos segundo, últimos 15 segundos. Venga. Segui. Va. Segui. 2 segundos, venga, va. Hortxe ba. Alex Fernandezek ere bere txanda bokatuta. Mira, Alex, ok. Hirurogeita hamaika. 71 alzadas. Hirurogeita hamaika altxaldi. Alexentzako, beraz txalo bat berak ere. Lantxo. Bai. Magnesio pixka bat. Vamos fuerte ¡Ya lo bat. has hecho! Había duda la boletia. Hemos hecho. Venga, aupa. 50. Venga, dale. Venga, Leitzako kasta hori, venga. Minuto. Venga. Venga, dale. Indar pixka behar duta, venga, ba. Segi. Hortxe ba. Josetxok lanak bukatuta. 81 altxaldi. 81 alzadas. Josuk baino 4 gutxiago. Beraz, azkeneko partaidearen lanak falta zaizkigu. Ander.
Último participante en el campeonato de levantamiento de Junque. Ander Ross, el compronés Ander Ross. Jaquín Dueman. Marcha allá arriba. ¡Apa, Ander! Venga, de Rafa, Ander. Hortxe va. Anderrek ere bukatu ditu. 72 altxaldi, 72 saltadas para Ander. Beraz, Ingudarekin lanak bukatuta, una vez terminados sus trabajos con el Junque.